Ongi etorri beste behin Lizen sormen txokora. Gaur sukaldari izango gara. Beraz, jantzi guztiok mantala eta guazen denok eskuak garbitzera. Koilare bat egiteko, laua bi hartuko ditugu. Tximu punkia gelditu zaigu, ezta? Hortxe gure oilar serioa. Lizen sormen tailerra. Gaurkoan, hamaiketakoan edo mediendan jateko plater divertigarriak egingo ditugu. Animaliak gustuko dituzue? Espero dut baietz. Horien forma edukiko baitu gure gaurko otorduak. Hartu kuadernoa, ordoaz osagaiak. Moldeko ogia, kakao krema, gazta krema, platano bat, marrubiak eta abiak. Lehenik eta behin moldeko pare bat ogizati hartu eta platerrean jarriko ditugu. Nik zerealdun ogi integrala aukeratu dut, osasuntsuagoa baita. Gazta krema hartuko dugu eta gure ogizatian jarriko dugu borobil forma bat eginez. Osondo! Gauza bera egingo dugu beste batekin. Horrela, bi tostada edukitzeko. Bakatua egiteari ekingo diogu. Bi abi hartu eta hementxe jarriko ditugu. Bigarren tostadan ere berdin. Horrela. Osondo! Gure katuak jada begiak ditu. Orain goazen belarriak egitera. Marrubi bat hartu eta erditik zatituko dugu. Xafla finak atera behar ditugu. Triangelo bakoitza belarri bat izango da. Bat eta bi. Eta hemen ere beste bi. Oso ondo. Orain sudurra. Beste marrubi bat hartuko dugu eta ipurditxoa moztuko diogu. Gure sudurra izango da. Eta orain, bibotea. Marrubiari kendu diogu bai ipurdia? Beno ba, gelditzen den zatia erditik moztuko dugu, eta marrubitirak moztuko ditugu. Guztira, 6 behar ditugu. Eta horrela joango gara kokatzen. Primeran, gure katuak koilarea edukiko du. Koilare bat egiteko, laua bi hartuko ditugu. Eta gure katuaren lepoan jarriko ditugu. Bata bestearen ondoan. Bigarren tostadan ere berdin jarri. Zoragarri! Orain, gure animalia tximua izango da. Horretarako, kakaozko krema hartuko dugu eta koilara batekin gure ogizatian jarriko dugu borobil forma bat eginez. Gauza bera egingo dugu beste batekin. Horrela, bi tostada edukitzeko. Oso ondo! Orain, lehenengo bi abi hartu eta hementxe jarriko ditugu. Hauek begiak izango dira. Bigarren tostadan ere berdin jarriko dugu. Zer gehiago jarri genezake? Bai, belarriak! Horretarako platano bat behar dugu. Platanoari xafla bat atera behar diogu. Orain forma borobil hau erditik moztuko dugu. Eta bakoitza alde batean jarriko dugu. Horrela, bigarren ogian ere berdin. Ahoa bakarrik falta zaigu. Beste platano xafla bat moztu, borobila berriro bitan zatitu,
Eta horrela jarriko ditugu. Osondo. Bigarrenarekin ere gauza bera egingo dugu. Baina tximu honi zerbait falta zaio, ezta? Gure tximuari ilea jarriko diogu. Horretarako, marrubi bat erditik moztu eta xafla finak aterako dizkiogu. Buruan jarriko dizkiogu, puntak goian utziz. Besteari ere ilea jarriko diogu. Tximu punkia gelditu zaigu, ezta? Usain goxoa daukaten gure tostadek, eta zen olako otordu divertigarri eta osasuntsua prestatu dugun. Soberan geratu zaizkizuen fruta zati guztiekin, Macedonia goxo-goxo bat egin dezakezue. Eta orain, ni banoa probatzera. On egin guztioi, eta hurrengora arte lagunok!